Urte, kamandura etorri barik, orduan zizapamana etorri ginen, aurton lotzera gatoz, zelan goroitxe benak, eh? Kamandun, zelako giroa, zelako jendetza, usaiak, koloreak... Da, itzela, itzela da, aurten ere, bueno, beste espedizio batean bildu gara, Alex Txikon eta neu, altura hartzen hasiko gara, eta iluzpalagunetan, bueno, direnik eta mendik ikagarrienak, altuenak eta edarrenak ikusiko ditugu. Batez ere gure helburua direnak Everestondoan dauden Lotze eta Lotze mendiak. Gauz? Hau dira argizte egindako, bueno, netatutako harri osatzen dute horrelako mani izeneko, bueno, irakuntza txikia, honek forma du, ikusten da, bueno, ba, templo txikitxo bat osatu nahi duela, eta harri guztietan idatzeta eguna da, on mani pap dehun, otoitz tipikoa. Ikusten da, bidea osoa da, hola. Namaste! Namaste! Ketxatitza? Zeran zauzi ondo? Foto? Foto bat, eh? Foto bat, eh? Umeak mundu osoan bardinat direz. Ez dago ez mugarik, ez hizkuntzarik. Le? Ikusten duzu? Nor dau? Nor da hori? Amotikutxo ikusten duzu pantailan, hemen pantailan gabiz ikusten. Gotxe. Eta, bueno, lexikon.com webunean jarraitu izango diguzue, edo jarraitu izango duzue gure abentura, hor, astero-astero zeiatuko gara zuekin komunikatzen bideo batzuen bidez, eta noski, lexikon.com, zein Facebooken, zein Twitterren bidez, eta teknologia berriak fundazio, asko fundazioari ezker, jarraitu izango duzue hau espedizio luze eta interesgarri hau. Ondo segi! Agur! Agur!